gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Eroriz ikasten da oinez. Bart, Alboko herriko jaietan egon dira Peru eta Xarif lagunekin herriko mugak gainditu eta ondoko herrietara joateko gogoa izaten dute eta. Gaur, elkartu direnean, atzokoari buruzko solasaldia izan dute. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Aupa, Peru, zelan? Atzokoa parranda ederra, ezta? Jo, itzela. Ze ordu izan da etzera heldu garenean? Oso goizez? Ordu bata edo? Ziur zaude? Bai, ordu bata izan da, ziur. Birritan entzun dut kanpaiotza? Etxera helduta laster argitu du eguna ba. Ara bestea. Zenbat dantza, zenbat barre. Lehenengo erromerian, eta gero DJ-arekin. Gau polita igaro dugu. Bai, ederto batean ibili gara. Atzo, bai, gaur ez hainbeste. Gure ama ez da largozo egun gaur goizean. Zelako orduak, azken sastarrak, zer nolako etorria. Agortu bakoa. Beno, hori betiko kontua da. Eta urte batzuetan horrela izango da. Gurasoek arriskuak baino ez dituzte ikusten. Eta guretzat ordea, gauez lagunekin kalean egotea mesgarria da, nahi duguna egin genezakelako. Bai, hori egia da. Egunez denen begien aurrean gaudela dirudi. Gauez, geure lagunekin modu eskutuagoan egoteko era ederra daukagu. Eta hurrengo egunean, gurasoekin tirabiraka eta mokoka. Ulertzekoa da gazteok parrandan ibili nahi izatea. Beraiek ere, ibilitakoak izango dira, ezta? Gaupasaren bat edo beste egingo zuten, ezta? Gurean, aitak gaztetako kontuak amak baino errazago kontatzen ditu. Orduan ere, zerbait egingo zuten, ezta? Gurean ez dute askori kontatzen. Horrelako kontuetarako nahiko isilak dira. Baina bai, uste dut beldur izaten direla, zer gerta ere. Gu ahalik eta ondoen ibiltzen saiatzen gara. Baina lagunen artean beti egoten da baten bat besteak baino zoroagoa. Eta askotan, nahita ez, arazoak berez etortzen dira. Bai, hala da. Baina horiek ere lagunak dira. Hankasartzeak denok egiten ditugu. Eta hori ere ikasteko modua da, ezta? Bai, esaera zaharrak dien bezala, eroriz ikasten da oinez. Entzun berri dugun solasaldian, esakune esanguratsua aipatu du Peruk. Gozoa egon. Esaldi hau osatu du horrekin. Gure ama ez da largozo egun gaur goizean. Zer esan nahi du eta noiz erabiliko dugu? Gozoa egon oso haserre adierazteko erabiltzen da esesko esaldietan edo zentzu ironikoaz. Honakoan, Peruren ama oso haserre egongo dela adierazteko darabil Peruk berak. Lokuzio horrekin batera lar graduatzailea dugu. Dagokion aditzaren, adverbioaren edo adjetiboaren aurrean ipintzen da. Honako hauek dira adibideak urren ez urren. Lar egin duzu okela. Bero lar handia egiten du mendira joateko. Naiz lar ondo esnatu. Izenari dagokionean berriz, haren ostean jarriko dugu. Irakasleak ariketa lar agindu dizkigu. Horren baliokideak izango lirateke, gehiegi, larregi eta askotxo. Bestalde, Peruk berak zer nolako egitura darabil hurrengo esaldian. Zer nolako etorria. Zer nolako egitura harridura perpausak sortzeko erabiltzen da. Dagokion izenari aurretik nolako galdetzailea jarrita eratzen da. Nolako txistea. Eta zenbaitetan, esapideari indar handiagoa emateko, zer nolako aldaera erabiltzen da. Adibidez, zer nolako etxea erosi duten. Edo, zer nolako umea. Horrez gain, Xarifek baino ez egitura erabili du hurrengo esaldian. Gurasoek arriskuak baino ez dituzte ikusten. Esesko esaldietan erabiltzen da horiek bakarrik adierazteko. Sarritan, baino eta ez partikula elkarren ondoan agertzen dira, baina bereiz ere joan daitezke.
Eta objektua plurala denean, aditza ere pluralean joaten da. Adibidez, bi baino ez ditut ikusi. Ez ditut bi baino ikusi. Bukatzeko, Peruren eta Xarifen sorazaldiko honako egitura hau aztertuko dugu. Ahalik eta. Gehientasuna adierazteko, en atzizkiaz baliatuta erabili behar da, eta adjektiboekin zein adverbioekin erabiltzen da. Ahalik eta etxe merkeena erosi. Ahalik eta ondoen ibiltzen saiatzen gara. Egitura horren baliokideak dira albait eta hainbat ere. Zatoz hainbat arinen. Soaz albait lasterren.